Durango, 2010, urrian gazte independentisten kontrako sarekada salatzeko berriro atera ginen kalera. Durango, 2011, berriro ere gazteok jasaten dugun errepresia salatzeko kalean gaude. Hiru urte, hiru egoera ezberdin, kaltetu bakarra, euskal gazteria. Atxiloketak, torturak, mehatxuak, jarraipenak, kolaborazio eskaerak, epaiketa politikoak, espetxe zigorrak, jipoiak, ilegalizazioak. Zerrenda luzegia hau da, hain zuzen ere, gazteok paretzen dugun egoeraren argazkia. Lan politikoa egiteagatik, gure eiek definatzeagatik, jasaten dugun egoera. Estatuak bere makinaria represibo osoa erabili du gazteon kontra. Kriminalizatu gaituzte, gure hitza zapaldu dute, eta baita isilarazten saiatu ere. Saiatu dira guk ikiltzen, gu deusestatzen. Amore emango genuela uste zuten. Gure ideia, gure ametsak, alboratuko genituela uste zuten. Baina etziren ohartu, Euskal Herrian ametsek mehatxuek baino indar gehiago daukatela. Etziren ohartu, Euskal Gazteriaren konpromezua jasatako sufrimendua baino handiagoa dela. Etziren ohartu, Euskal Gazteria ez direla 34, ez direla 21, ez direla 300, ez da 1000 ere. Baizik eta milaka ahots, milaka buru, milaka amets eta milaka oihu. Eta beraz, berriro ere esan dezakegu hemen gaude. Eta hemen jarraituko dugu. Euskal Herriak momentu itxaropentsuak bizi ditu egunotan. Askatasunaren bidean pausu garrantzitsuak eman ditu gure herriak. Eta gazteok ere, bide honetan paper garrantzitsua daukagu, ezinbesteko papera. Egoera berria eraikitzeko, eskubide guztien errespetuaren aldarrian jardun dugu etengabe. Benetako askatasuna eta demokrazia ezagutu nahi dugun belaunaldia garelako. Konponbidearen aldeko lehen lerroan egon gara hasieratik, pauso sendo eta pisuzkoak emanez. Ezberdinen artean batzeko gaitasuna erakutsi duzue, indarrak batuz, bultzada berriak emanez irekia den prozesuari. Batzuek ordea ez omen dute ikusten gure konpromisoa. Ez dute ikusi nahi, ez dute entzun nahi, ez dutelako ezerrez konpontzerik nahi. Indarkeriaz mintzo direnak dira, egun indarkeria erabiltzen dutenak. Demokrazia esaterakoan, ahoa betetzen zaien horiek dira, demokrazia aukatzen dutenak. Eta euren eskubideak zapalduak omen dituztenak dira, eskubideak zapaltzen dituzten bakarrak. Ez dutelako ikusi nahi, ez dutelako entzun nahi, gazteok askeak izan nahi dugula, inoren menpe eta inor menperatu barik. Euskaldunak eta gazteak izan nahi dugu. Horregatik, askeak izan nahi dugulako, inoiz baino garrantzitsuagoa da gure indarrak handitzea. Mugitu nahi ez duten horiek, mugitzeko indarra izan behar dugu gazteo. Euskal Herria askatasunera eramango duen uholdearen lehenko tanta izan behar gara. Egun jazartuak aurkitzen diren gazteak, inoiz baino babestuagoak egoteko indarra bilakatu behar gara. Eta jazarpen hori desagertzeko etengabeko herritar presioa bultzatu beharko dugunak. Eta ez eduki zalantzarik, egundaka kilometrora bahituak aurkitzen diren gazteak, etxera ekarriko dituen gazte indarra izango gara. Askatasunaren lapurren aurrean, askatasuna eskuratuko dugun, belaunaldia izango gara. Inoiz baino gehiago, borrokan jarraitzeko garaia da. Indarrak batzen jarraitu beharko dugu. Bakoitzak berean, bere esparruan, bere herrian edo auzoan, eskolan edo lantegian. Eskubideen aldeko mugimenduak gazteria behar du. Denok garelako beharrezkoak. Beraz, animo, bidea egiten hasiak baino ez gara. Luzea eta zaila izango da bidea, bai.
baina denon artean, gazteo daukagun konpromiso eta irudimena, seguru gaude gure helburuak lortuko ditugula. Ezingo dute gure eskubiak zapaldu, ezingo dute gure hitza ukatu. Ez duki zalantzari, etorkizuna eskuetan daukagu, gure da garaipena. Gure Euskal Herria askatuta! Gure Euskal Gazteria! Gora! Yeah.